Est-ce que les gingoy sont tintaketa au mofobu wa atsaman du tugu prefosh tako kuntra menteta? Diala hilabete, heben, afichatu binian LGBT bandea uraitu ki sanda bai gorin. Homophobia ez da iritzi bat, bena bai delitu bat. Urte bateko presontegi zigora eta 40.000 euroko amanda bat kostatzen ahaldian delito bat. Ez prefostan, ez euskal herrian, ez eta beste ihune ez dugu holako errasoikun hartuko eta hartako salhaketa bat pausatuko dugu jendarmeian. Bekaturosen arrakastak jakutsi daiku, hanitz ginela alkarrekin eta libreki bizi nahian. Ekintza bihotz gabe hunek ez gitu ekuaziko alkar bizitza eta hanistartuna borrokan ez egun ez bihar. Hartako kumitatzen zutige ziek, kolektibo eta alkartiak publiko kitzien sustengian jakustia ekin zahoi salhatzeko, eta zieke zien bideoan egitia. LGBTQIA+ eta aliatiak algarrekin eta harro.